Lagunok, adiskideok, ikusentzuleok, ongi etorri gurera. Hemen gea, Death Stranding 6. saioa gaurkoa bi astein gabe eta gogokin neon ja. Zemuzate lagunok, inor ez da oain bat bai. Ongi etorri, adiskidea, ongi etorri Death Stranding 6. saioa, eta zio zuduperen ubide hontan. Eta ia, ze eskaintza egun gaurkonek. Gure esan porter txarra. Ia, ze abentudatan sartza egun gaurkontan. Ia, errekan bera hankaz gora horitzegean. Ia, gure arreba lehendakariak zer dion. Ia, EAJan afiliatzeko obligatza ditun azkenen. Hori nahi zuen hasieratik. Eta bueno, hemen gehala, bi aste saioikin be. Ni astelenetan hartu edo ordu fijoa, ordu bat erditan. Eta horreko azten ezin izanun, astelena ez da historiako egun alaiena izaten. Zer deu modo sin conexión, zer bertau da? Kaben zotz. Ez ba? Arazotxoak, Ze pasatzea? Zo ze badeu? Bueno, ez dut uste hola asko falta motako daunik, modu online arraro hori, jendek mezuk eta usteitula, eta bueno, ez da la kriston esperientziare ez da, jendekin hori konpartitzea, nere ikuspegitik, klaro, beste dut ikearria izango egual. Bueno, eta hemen gea, Port Knot Sitting gaude, eta zikin daukeu, San Porter, ikustatzen bezala, leku nahiko interesantea hau, eta hemen entrega bat iteko pendiente utzi den duen. Nahiko lan izan da honea iristeko. Eta bueno, beti bezala ikearezko paisajek. Presai gabe hartzeko jokua, ondo ikusi, zer daun ingurun, flipantea da. Jokuk ez daukela kiston akzioa eta joka molde bezala kiston interesa, onartu erra dago. Baina besta gauzatu ezke. Eta bueno, aurra, goaz, pazientzikin. Igual urte dute pasauko etela. Death Stranding pasatzen. Hola, azten behin bi ordu inda, posible da, baina... Ja, hainbesterez. Ja gagoaz aurrea, Jokun erdia igual ez ginen iritsiko, baina... Igual bai. Zer da hau? Utz dezagun utzi beharreko asam. Bueno, hemen zerbait utzi beharrotean, baina ez da ipanik, hemen ez da bezer. Katxarrit hori errausteko zala emateu, baina, bueno. Ja, puntu hortan zer dan. Rekorda duketor egon izala, ja. Bueno. Se karga gehiago bizkarrako. Hore bai. Venga. Karga hori ondo gana berra dago, nahiz eta 2 metroako izan. Karga kalgain da berriz egure esan, giza joa. Joda... Horre entregago... Hemen ez bali ma entregatzeko nun izango da. Redios. Igual beste leku baten da, Hemen bide erdiko lotura baten gehiago nahi. Zari bintzatzen nun, trastak hemen usteko aukera izango zala. Ez da ipanik,
Hauze. Errausteko da, eta ez dago beste zeik. Honea ekarri genuen aman gorpua ekarri genuen honea. Zer hitzapenak, lagunok. Claro, hau errauskailua, honea alperek, etorrea... bueno, bidentzea honea, zaitezen asaldatu, baina... Berez, honea goaz. Nik ez dauketa asmoik horreino juteko dauketen karga erraldoiakin, Gauza batzuk harrika botako ditut, seitun. Karga zarra, zer daukeu? Beharrezko kestianak, agur, Agur, ontxe bertan. Aska ezagun hau. Asko pixatzen duen gauzak. Armas, anti-EV, hori importantea ez. Basta ipanik, Danai beharrezko xamar izateko pintartze jot. Armak ezen utzeko itau. Betxaien kontrako daukeun arma bakarra da. Ez. Guazen, ondo guaz. Ez da inbesteak ore, Bueno. Handik, nahiko problema zeon. Atzeain barat, vale. Atzeain. Atzea. Claro, hori arazo gunea zen, atzeka... Vale, baino ulertuet, Aurren hijo eta bero ezkerreta. Hemen eraikinei buelta ematen izan ditun arazok. Bueno, arazok beti izango ditut biden, Kaixo, Horazio! Kaixo, ongietorri! Zemuz gea? Horazio tzarra? Horazio mutu? Ze kontatzu, adiskidea. Jakintzazu gamer komunidadea zu hemen jarraitzaile izatetik streamer izateko pausoa emateko zai gaudela. Bakigu Dark Souls 3 ikaragarrizko maixoa zehala, eta hori mundu irakutsi berra dago, Horazio. La leche. Nik ustez hor mendin gora jomatela, Beste itorpe matimerra duket Horazion izenen, jokunek ez dio Horazio berezik egiten. Horazioken fijazio pixkat, baina ikusi zunen ni jokatzen ikusi nindunen esan zuen, hau zen ezako. Aspergarri xamarra bezala otean, Horazio. Eda nik hau bakarrik ez dakit, bakarrik hainez, baina streaming egin gabe ez dakit osoik jokatuko nuken, Pazientzia eskatzeu eta bueno, gamerra gea ez asko. Eta bat ere. Gamerra gea eta gamerrak ez dianak, pentsatzeu hau dela bizio bat, droga balitu zela hola azte zehala dezin dezula utzi eta pixkat heroina fama bezala duke honek. Eta, a ber, gamer helduok behintzat danok hiltze gea denboi ikatea ezin da ontako. Noa torri naiz, ferotu naiz, hemen eskilara galanta beharko genuke, eta ez bate garbi ikusten, Eta, bueno, streameatzea ondo hau, behintzat azten bi ordu ja hartuta eusket nire agendan ontako, ez dela, ez dut jokatzen, ezkenen. Claro, gauz asko daude bizitzan tan. Denboak entzaiguenak, launok. Eta ondo pasatzeko denboare hartu inber da. Helduaron.
Beti jongo naiz azkenen, rajau naiz ja. Ere eskalada gaizki datea joan. Ia ez deten karga izorratzen biaje honetan. Horazio, ze jokutan jokatzen naizea gaur egun? Hori jakin nahiko nuke. Kuriosidadez. Gomendiorik, komunitatearentzat. Hala dirudi izan, biden bat baute da hon. Dana pentsauta da hemen. Metaloie gortxe gauko da. Ni nahiko zamara maten egin da. Ezin danan egin goet. Nio bat. Souls famatua, Souls-like famatua, barkatu. Heno bariz Dark Souls eta Sekiro eta Bloodborne eta horiek dia genero horren sortzaile eta entzutetxonak noski. Kriston joku bidea, Momentu izkizot. Nahiz zail txamarrak izan, ikeragarrizko joku erradia. Eta Nio da, pixkat formula hori hartu eta bestera batea planteatzea eguna, Samurai da. Nik ez dut jokau, izan detorazio jokatzen, bere txen. Eta ez dago itxura txarrik, estetiko kietze demezte gustatzen, baina ona dirudi ez da, Horazio? Gomendatzen duzu jendei? Botak izorratu xamarro zela uzkau. Laizter berrik erostako garaia da. Sam. Bueno, momentuz oso ondo goaz gaur, Karo, aurreko streamian bukaeran kristonak eta bi pasau nitun, eta guain pasaitasun momentu. No. Hor mezu pila bat iristen nahi dira, zidutenak ente ditzen. Botak aldatzeko aprotxatuko ez. Ez gotzen nola itezan, Karagan bota atzua den ikusi horkoa. Hori da behar deuna. Bai. Zaitu duten. Bai hoxe, botak aldatu iteu. Bota berrikin beste itxura bat, Sam. Estetikoki eta historia, eta bar, kriston flipada da. Baina jokatzeko oso entretenidua. Vale. Kriston flipada esan ezu pixkat modu txarren, Zepat gure aurtsoai, kejakai da. Nola ite dutezan aurra lasaitze hori, nez batzen, lasaitu gabe bakarrek. Umek zaitzen ez dugu habilidade oendik, Sam. Beitu, hemen gauza dara, Uste dituz zeruti bera gauza beltzoiek. Horiek dira beste EV arkontezar nazkarrioik ekartzeituenak. Okeraz bana baintzat. Beraz esan ezu kriston flipada dela. Oizainak esan du. Beak bere burui? Nekauta. Beraz esan ezu estetikoki eta historia kriston flipada dela, gauza txar bat bezala, eta jokatzeko oso entretenidua. Beharki. Bueno, hemen Mikel nire pixukidea azaldua. Uzmeatzea zertain nahi zen. Zer diozu, Mikel? Jo. Mentxe gare. Egin kaso, komunidadei, favorez. Hemen gabiltza, roain Josu ze joku azaldu egun. Ez dut dragendar hori atea, baina bueno, besten bat. Drakengar izeneko joku aipatzen Mikelek. PlayStation 2ko joku mitikoa da, hola, dekulto holako gauza bat. Niren dela gutxi entzatu existitzela. Eta lagun batek gomendau zigun eta ez dut lortu, Salagai hola bigarren eskuko merkatun, ez dut lortu. Beraz, lagunok, norbaitek Drakengar jokua balin bauke, favorez utzi dazue, probatzeko. Bueno, mendin aldapan bera ibiltzea bakigu peligroso dala. Belaunak izorratzaia
erorketak beteko aukera dago. Esperot, norabide mentzat ondo noela. Vale, jetxi da ezkerra aldea jomarat. Kontuz, Sam! Gozo, gozo. Koska handi zamarra daukau. Uf. Uf. Erortzeko arrisku galanta. Eta karga eta misioa izorratzekoa. Uf. Uf. Ondo atea gauza. Horazio, jokun bat gomendatzeko, jendei. Joku zintzota jator bat. Ni otaz aparte. Azken aldin joko duzun joku honen haciendo. Horazio. Bueno, momentuz misioa hau ikaragarri ondo da. Baina, kontutan hartu behar da hemen aurren arkontezar batzuk ateatzeko arrisko handia dela. Pentsau inberrat igual nundi joan. Arazoik ez izateko. Bide luze duke aurretik ondik, Uste bide bakarra daola, Horri bai ondotik. Ostia, han aurren zubide dago. Eta gendik indako zubide dan. Igual bai ez. Hori ze orientazio txartxamorra duke ala. Sonda belarrak. Allá vamos. Cristales quirales. Zer egiten jokua, Mikel? Pixkat? Peligrosoa. Kontua Mikele gaina ez duela entzuten. Ze aurikulartatik aukez jarrita soinua. Horren jokun partea da galtzen aizea, baina bueno. Ez dago misterio hondik, Tartekak ez du musika guapoa sartzea. Un sendero. Hau da zure bidea, San Porter. Hartzazu eta zeharka ezazu. Horazio mutua, gomendioa danontzat. Persona bost, royal, dudagabe. Baina jokatzeko agur bizitza soziala. Etorkizuneko pandemiatan jokatzeko. Eskarrik asko gomendiokatik. Horazio hortako aprobetxatu zenuen pandemia, joku bikain hori pasatzeko. Nik badauket, zurea gaina, zuk emandakoa. Sí, parece que es por aquí. Eta egun ematen probatu behar dut. Probatu, dana pasatzea bakigu ikaragarri luzea dela. Ez nago gaur jendei laguntzeko behen karga galduak hartzen, Bate goi gortako. Hau gure betiko lekoa, nola nintzen akoratzen.
Ba, eskarrik asko, Horazio, gomendio batik. Persona Boss Royal. Txandakako borrokaldik, hori kontutan hartu behar da. Nik ez dut inoiz joko gulako joku bat, bueno, jokatzen hasi bai, baina guztoik hartu ez. Final Fantasy amairu eukinun, uste historiako txarrenetako gala. Zaian guztau. Besteik ez dut probau. Bueno, behatzia probatu nun baita bere garaien play baten, baina, ja, behan du probau nun. Eta gero Nino Kuni dauket, play 2ako joko entzutetxoa Ghibli Studiona da. Baina ez dut inoiz grazik harrapatu Txandakako konbaten asunto. Uste dezengo tela inoiz hortan zaik hartu. Axuri Beltza, eguerdion Ontasio jauna, Antioko onduke txit gorena. Axuri Beltza, ongietorri berria zaitugu gure emanalditan. Plazerra, zure etorrera. Eta begiluzeare hor dago, iepak aixo esanez. Begiluze, zer diozu lagun... Armas detectadas. Las armas se bloquearán durante la visita. Todo bien. Hola. No dejes de luchar. Descontaminando traje. Bueno, ez dakit hemen karga entregatzeko aukeraik izango daun. Berez urrutigo dago, nik dakitela iritsi beharreko lekua. Baina, bueno, ia hemen behintzat trasteatzu gainetek entzaitaun. Axuri Beltza, joan beharra dia, ondo pasa, jolasean, eskarrik asko, Axuri, zuk ere ondo pasa, zure zereginetan. Entrega ezagun, segurran daukaun, tresneri zerri hau. Zer diozu, behi luze? Zengu zepa zure Nintendo Switchan aktibidadea. Gateatze aldezu denboaik benetako gauza eharrak iten jarduteko, behi luze. Bueno, hemen behintzat traste más gainetik endu dugu. Entratu dugu txokai hauetakon bat, manipulador kualifikado. Oso ondo, gure maila banatzaile bezala gora doa, igual gehiago patuko dugu, baina esplotauta segiko dugu, bizi guztin, San Porter hori garbi daukagu. Setup berria prest, baina martxan jarri gabe. Jai. Behiluzek beste mudantza bat indu. Lagunok. Eta ez da ekintzan makala. Behon deizula, zure setup berria zautzeko gogoz nago. Bisita bat ingo izuet, laizter. Eta bueno, guk gure bidekin segin behar dugu. Onda, mendezkantzu txiki hau, baina... Hau etan helmuga hendik urruti dago. Karga berriz ondo jarriko dugu. Igual ja jarrita dago, motonez. Bueno, eta aurrea, ez dakit. Ez dakit, zubia pasa eta leku beltzontatik pasau. Edo hemendik zuzenen joan. Ez dirudi oso gomendagarri horti pasatzea, baina motzagoa, azken finean. Bai, horrezkara alde joango da, Ez dakit, noiz bai pasau nahi zen handik. Ez da baiatzen, Hangoitik lurralde berrik deskurritzeare ez da txarra, Baitu, hortik pasa, eta gero hemendik. Ez dakit panik, Ez dakit panik lagunok. Interesante emateu, baina... bide motzen hartuko da. Denboa... Zonalde horiek deskurritzeko jokuak beak ere mengo gaitun momentun baten. Presaik izan berrik ez zago, Sam.
soy Harman, Kaixo, tu amigo y camarada de Dooms. bai, zautu zaiteu, lasai. Nuestro infortunio comenzó con la playa, o más concretamente al descubrirla. La vida tras la muerte era el campo de estudio de la religión y la filosofía. Pero al descubrir la existencia de la playa, la muerte se volvió algo tangible, analizable. Los vivos recorrieron las orillas de la otra vida, y los muertos, los entes varados, empezaron a volver. Y luego llegó Dooms, y un montón de teorías avanzadas de físicos y psicólogos desesperados por explicar este nuevo misterio del mundo. Los síntomas se categorizaron y se estratificaron en niveles. Pero los repatriados como tú sois de lo más peculiar. Os merecéis una clasificación propia. Los especialistas se habrán dado de tortas por echarte un vistazo. Me pregunto qué encontrar. Interesantea, kontu digun movida hori. Hemen hildakon mundua eta bizidunena oso gertu dago. Sam, ez hautzea, kontuz erreka estontatik pasatzeakon. Bakigu ze pasatzean olakotan. Ondo, oso ondo indezu. Poletxorrak. Bueno, behiluze zuzenen eukitzea ez da makala, ez da luxu makala. Ze behiluzek dakizuen bezala offline jarraitzailea dugu. San Portaren abentura guztik hasieratik bukara ikusitu, baina beti berandugo, YouTubeen igotzen duen bideotan. Eta hemen izatea, ikeragarria da, behiluze. Aholkuk hemen berkezkeazu, zuk orientazioa daukezu, gauza guztik kontutan hartzituzu, eta nik ez. Goitik, Ose, mendilerra hau pasa ingo da, bera kostatik jungo gara, toiko nik, baina bai, pekaba. Ausardia berdeu, Sam. Bueno, gogoare baduket beste joku mota batekin streaming egiteko, Egi esango ez lagunok. Zer deu? Soinu horiek eta Behiluzek dio, hasiera offline ikusi beharko dut. Eta ADSL-ak zuzenekoari usten dion. Ea ADSL-ak zuzenekoari eusten nion. Ostia, behiluze. Kontuz Sam. Kontzot. Soka badago hemen heltzeko. Ze ondo. Bitu ze jator. Me gusta, hemen berdi dugu. Etxegin dut soka bat izate hemen igoera hau laguntzeko. Behiluze, ADSL daukezu, garai bateko konexioa. Bakit, konexio hori mejoratzeko lanetan naizela. Olako burujabetza teknologikoko jendekin daula, eta behon dizula. Eta hemen deu Gorka 1979 Goierri. Ze pasatzea soinu hauekin? Mehatxeun bat zeola iritu zait, baina ondo goaz, Kaixo Gorka 1979 Goierri. Ze motzea? Bueno. Zoze pasatzea, Garbi dago zoze pasatzeala. Hemen datoz. Me caben zot. Erreka ezingo bepasa ordea, tanik bai. Hostia, beke bai. Nazkarrik. Behitu zendo. Iezin daten. Erra erakustan lida, lagunok. Oso erra no. Karo, behin kanpamendura etorri naiz. Nire tontoago naiz. Zaki zer baino, Joder. Txarrixe.
Dagi, kolpatu nahi dizu. Baina karga banak hartitut berez bueltan nik. Oain ze, txerritxoak. Karo, behin basea etorri nahi. Nire... Soldau kapela zorrotxa dator, Ah! Iskin indiot! Iskin! Aio! Ah! Hostia, hori importantea zan! Altza! Sam! Guazen! Aurrara azarretua. Hace speedruna. Horazio mutu. Bere akzio momentuko uste joku honek eta ez dira makaldak, Nientzat barrutik tentsiozkin bizitut. Iskin indiet, Iskin indiet, azkenen lapurtu din bakarra zeku ez dakize izan da. Zer dan ez dakion gauza bat, beraz, lasai. Lasai. Aurtsoa! Nola zan? Aurtsoa? Ez. Beitu zen duen dioten aurtsoi. Beitu zen ondo. Eta bain latzaitasun momentua. Jokuko momentu lazergarrienak. Ando dagi, zemu zabiltz. Enteatuta nago, azken aldin ez dezula bate jokatzen playan. Eta gamer komunidadek ez du bate ondo hartu notizio hori. Zuzean nire arbasoa Death Strandingen, zu azizinen jokatzen ere aurretik. Eta ni atzetik nindon, baina horrezko pasat zaitut, segura asko. Zaila hau 6. saioa, babitzen 2 ordu bite ditut ola utxora era. Baina 11. orduan eosartzen nahi hemen. Ando. Noa bat, Sam. Noa hostia bat. Atxedentxoa, lagunok, ikusuntzuleok, 2 minutuko atxedentxoa, ontsen etor. Hor jarraitza aldezue ikusentzuleok. Kaixo berriz. Lagunok. Kaixo berriz. Atxedenaren ondoren hemen euzue. Bueltan. Andodagi. Andagi. Bai lagunok. Praktikamente gamerroia naiz gaur egon. Baina, 14. entrega ite naizea. Usteet horrin gurun gehaun nintzela ataskauta,
Ba ez da izemarren entregadan, egia esaten nahi bali mazu. Ze ez dut bate behiratzen gozoiek, kriston kakatxoa nahi sortako. Ba, malabarrena, bai. Ataskauta gauzenean, ostia, ba, zedote dator. Ilargi, eguerdion, zemuz doa Amazoni kompetentzia egitiak. Hemen gabiltza, Ilargi, azepoza zure torrera. Zuetza dudenen hemen nahiko lan izate dugu aurreiteko. Bigarren zatia ez da ikusi. Ea zure zuzenekoak balio diten jokua berriz hartzeko. Bigarren zatia ez da ikusi. Oiztetu lertuan, no? Bigarren zatia ez da ikusi. Ez da tenteitu. Mezuan bigarren zatia, enteitze aldek. Vale, mezua luzegoa zala, vale, eta mezuan bukaera zan, ea zure zuzeneko balio iten joko berriz hartzeko, ea balio izu, nando, fundamentu pixkatin berda, Ilargi, zemuz dihoa zure mudantza, zure setup berria estrenatu aldezu, ego azarte da ostegunetan zure ordutan ezin izatez askotan bertan egon, kristoneko pena hartzet. Baina, bueno, horreko azten ezen honez arrein, Egia zen streamerrak zea da biltza, Liauta da biltza azken aldien. Beti behar duzuze. Hoixe bea, motei handaki. Gamerroia, hoi bihotzen enabaten da, ez da galtzen. Hori da, Ilargi. Arrazoi. Bueno, ea bidea topatze dugun. Nik uste hemen Ioaia zeharkatu berrik ez daula. Hor gorak ajunda pasauko daula. Baina ze politia Ibaia, Beitu ze polit dan joku hau, Beitu realizazioa ze ondo aidan. Kamara mantxo-mantxora ematen. Zinemagile txituaren ametsa. Setapa montau gabe. Bigarren monitore bat topau nahian, baina ja etxen mudantza bukauta. Ostia, zorionak! Hori ikeragarria da. Mudantza bat bukatzea. Hori gai dala misio gogorra. Zorionak, Ilargi. Ba, zure setapa ikusteko gogoz, Iaiti guzun erakusketa txiki bat urrena, setapana. Nei asko interesezkit setapak, jenden ofizinak, bere maila, bere lanpara, hori dana interesatzait ikearri. Nik dauket setapa simplea, salan playa eta belarritakoa zamanon. Aurikularrak entxufau mikrokin da eman, Play eman da jardun. Oain gauz hori ditet. Zan faltan botaet mudantzan. Baita begiluzek, Erra, lagunok. Ba, esaten izuna, nire setapa da ongo ze simplena da salan playa, bere mandoekin, eta belarrin. Zure afiziok, jenden setapa ofizina ikustia, bai. Ala ikear guztat zait, Juten izanen, ba, jenden etxeak kuskusiatzea orokorren, Egia zan. Eta baita lantokia eta dana. Eta gaming mundun zesanik ez. Bueno, nik esan berriz zuet, nire setapa simplea esan da, baina ez dut ondo esplikau. Nik hemen ikeragarezko santuario dauket montauta, bideojokui gorazarrea, eta dauzket play bat, bi, hiru eta laua elkarren ondon, eta danak telebista bikain batean txufauta, ba, bikaina, zarra da, baina konexio asko dauzket, eta dana dauzket konektauta, eta hor dauzket, bere joku kolekzio txiki baina jatorrakin, eta ikeragarria da, erakutsiko izuet egunen baten. Play bata ezan ere, tunixina da, baina nik erabiltzat, beraz, nire balitzezela, beste gauza askokin bezala, hori ditut. Eta kriston leku guapoa iritsi geha. Sonin santuarioa, hori da, bai, alaxe da. Bueno, ea egunen baten jartzeten streamer profesionalan estiloa, kaptura hora batekin doala, eta joku klasikon streaming batzuk egite duten. Errazko dauzkat.
Baina, bueno, momentuz edertasun hau eharra tokia ez dut ezautzen. Ba, baitu ze politia, Baitu ze politia, Baina, osea, karga utzi eta baino bat hartzeko amateko, Edarra benetan. Azze gozamena. Bebe. Oso andagi. Gustuan hau, hemen geldik ikusten. Oso gustuan, Haze putzu, Zaldibiko arkaka edo usako oinatin eta honen estudiante potzua. Ba, baitu zen dagoa zen. Bainoa hartzez kontuz, gogorau korronteak ez bukau ondoko herri narrastaka. Bai, askotan bukau detola. Baina, bueno, arrastratzako ez dago bildur hondik karga utzi alin bat... Zingo ez, karga gana utzi eta baina bengo naiz. Zertia, hemen hau ez da jokaldi normal bat, hemen streaming bat iten ez da espektakuloan berra, Eta hainbeste merezi ez ikusen zuleok. Eta joko gozatzeko da. Joko guztik bezala. Goza ezagun lagunok. Ostia, no ego naiz, no nahi horien. Gatxi, Sam. Batzen bainatzea. Ze kristo. Karga gana ustetot? Lasai? Zer da bizitza gozamen txikiri gabe? Alaxe da, jargi. Bazka eman behartzaie Tazio Zudupe out of context profilei. Bai, ala da handagi. Dana utziko etor? Ezin da dana batea soltago, Banan utzi gara dana. Ba, pres nao, Pres nao, ze... Oazen bainatzea, Sam. Oso zoro aiten ari izan ezta. Baina merezeko, Buah, baitu ze ondo. Utzi dugu dana, bainatu doik, ulasai. Mo. Death Stranding Tazio Zudupe scat. Beitu. A ver, hainbeste alarma lasai, baino joa la bila. Baina atzatorri naizela. Botak izorratzen nahi naiz. Igual hori darazoa. Ja, bueno. Baina, hori nahi nun ze, delitu alda. Lagunok. Haze ekintza iten nahi zen, Hau nik uste bihar egunkari guztietan ateako ala. Ze, hori horre arki da, lasai. Alarma horiek desaktibateko ditut, Hola jartza dazate. Ze ondo. Ze ondo bainutxo honekin, Berrintzaiala historioi. Beitu! Hauxe nahi nun! Ze ondo! Beitu! Ze ondo gazen. Blast! Ederra izan da. Ikuste aldezte, hor jartzezuna, bueno, komplikatu izan benetan.
atxedentxoa bainoan ondoren, oin zozen merindatzea ondo leoke, Sam, baina ez daukego zer. Da eukitzakotan mierda atzu dira, monster daulako gauzak, beraz, lasai hongo da. Lokuluska. Bai, ni guztu baiet. Bueno, oin bainiko baten freskotasuna berez ja abiatzeko da ona. Baina, bueno, lokuluska diten utzeko jau, nekauta da osan. KitKateko kontratatuko zatxuzte break momentuen anuntziorako. Break momentuen anuntziorako, ostia. Kriston paketea naiz da, kriston txorakaria initzan imaginatzen. Baitu zen duen aurtxokin lotan. Ze ona, ze politia. Hainitzan imaginatzen brean anuntzioa zala, brea, hola, galipotan, eske... Eskaza benetan irakurketa. Bai, egi da, Nik... Hola, HD nortxea... Eak, berreak esaten Handagirik grazin dio, nire berrean asunto horrek. Break zalea naiz. Eskantxatu, deskonektatu. Itu ze ondo gauden hemen. Ze ondo. Ze ederra, Sam. Entzazulo, etxe dut zenatuko baindik. Baino hartu deu, bain, aurtsoagaz, lokuluska. Hola, mas no. Botak, ze paso da botakin? Itu zeitxura txarraukien. Botaik ez da hor, Izorra benditeu, ja, betiako. Hor, pixka danka sartu eta, botan asuntokin. Igual botak kendu behar nitun, bainatzeko. Ja, txapapotea ez da honen, eta dena ikistezu. Zer da zondo ulertu hori? Ja, txapapotea ez da honen, eta dena ikistezu. Ez da deteitu. Zer da, ikasi edo ikusi? Zer esan izan hon? Ikustentzu. Vale. Ez da honenenik txapapotea ikustatela, ez? Bai. Earra lokuluskea, baina esnatzeko garaia da son. Goazen! Botan asuntokin pixka kagau indat. Arriba. Gomendagarria bota parea gainen eramatea baita. Arrazoi duzu, arrazoi guztia okezu jargi. Baneuken, lehen aldatu ditut botak. Baina, karo, bota berrikin bainatzea jo naiz, eta kagau indot. Eskailerak ematik dituzun bezala. Bai. Joder. Bai, jargi eskarri asko zure alkungatik, Baneuzken, baina... En fin. Beitu gordo de botak. Jantzen goitut, Jantzen goitut. Fundantuz. Ez dakit erdi zorrautako gean. Igual beak kendu ditu gureta juteko. Igual kendu nintut, Igual inber nukela esan deten hori. Igual inda neuken, Igual automatikoki gertatu den gauza bazan. Tak, behitu zen do. Gaur nahusi nabil, lagunok. Barkauko ez esatea, barkauko ez arrotzea, baina... Aurrena beste loko horiek eskibo ditut. Gero, baina hoi naiz gauzak utzita, eta azkenen finen botakin ere izartu. Kontura hu dut, baina ondo atea zaidana. Oain, inberko duna da, zeharkatu, ezta? Putzu hau zeharkatu berko dugu. Komuniko litzake... Zea bat jartzea, Bueno, baina ez zen asko kurritzen, Igual ondo pasauko nahi, Zaila monez, kaina. Ondo.
Eskaneatzeko esan diazu Ilargi, baina behandu kontura naiz. Behitu ze ondo pasau duten. Baina hostia, arrazo izan nuen, eskaneatu inber nuen. Pentsatzet, pasa ezin banu gorria jarriko zala. Ze ondo. Gaur dena ondo ateatzen nahi da. Gauza gehiago atea ondo. Primero un pie y luego el otro, Coche San Fernando. Dana notatzen nahi da eta susmo auket Laizer eraso bortitzen jasoko deula Arkonte zarran aldetik. Baina, bueno. Naiz pesimista jarriko. Beitu hangoien dauden marra biek. Hor arriskua dago. Gaur emateu bizitza osoa aramazula enkarguak batetik beste aramaten. Hala da, Ilargi, gaur hori emateu. Gaur profesional, azken pinen, ja 10 urruti gora noa jokuntan da, igual esperto handi bat bihurtzen nahi naiz, Hori ere kontutan hartu behar dugu. Zat! Ilargi, biharrengo aldezu... hori ez, mierdak ez dut hartu behar, Agur. Bueno, igual ondo noa, tartengo beste gauza hori. Biharri marralzo streaminga, Ilargi. Zemoz di joat Dark Souls zirua. Zer zailtza, anor londo inguru, neo? Uste tarrapa uzaitutela. Ni hortik nabil. Hau, ondo jarrita da. Eta goaz! Eurizapar benetan politia, haure kontemplatu beharrekoa. Lambrroa... Ze politia. Printzipioz bai, zerbait improvisaukot kamarata dena jartzeko. Zure setapa bendik ez da bukauta. Bai, bertako bosa hil nun, earki. Laizter iritsiko nahi, bos horta. Ze pasau da? Zertan hori? Zertu lortu? Arkontek espero iteula, Hori da kontua. Ahí va la hostia, Ilargi. Movida hola, men. Kena jokun engantxan zea, beraz. Interesantea. Kiston itxura duke joku horrek, Gomendagarria da. Nik bideo batzuk eta ikusten nahitu naiz da... oso politia dituztean. Zagit ibili izan. Kiston itxura hartu nion, Ui, azten da dantza, bai. A ber, ia lehenengo aldiz lortzeten leku bat pasatzea Arkontekin kakatan sartu gabe. Enteitea zue, ia lortzeten eskidoatzea, supuestamente egin behar den bezala, baina eski oso zaila da. Ozen lortzen nik behintzak. Handagik ez du baina lortu. Nik akitela. Oso politia da, kena joku bat ikaizaigu Ilargi. Oso politia da, eta zailen jarrita Mino Souls bat. Zailen jarrita Mino Souls baten zailtasuna du. Beraz, errekomendagarria. Animo, ni pakete bat naiz dio ondagik. Eta parriñan erregina naiz. Earra, Ilargi, earra. Imorko duzu streaming bat, Nik hori ikusiko nuke guztua, Ostra, kena hori... Horazio mutuare... Horatzeko gogoz daula bakit. Hondik ez dala hasi, baina... Ia prezio honen arrapatzen egun. Bertan baten egun. Hor daudela, Hor daudela, nazkarrioik, Bate grazekiten hortik pasatzen. Goraka jogo nahi.
Zelatan daude zure zai, alaxe daude. Alaxe dare. Dana izorratzen nahi naiz, Ze jartze bor? Esperma iogulo, zain nahi zara ematen, Karga izorratzen nahi zait ezakite eurikin, o... Humedadekin. Karga estropeado. Dana izorratzen nahi da. Alde guztietan dare. Oinonea oainara. Igual, arnaz hartu gabe pase gorkoet. Euria karga ondatzen du, euria kutsatuta dago. Joder. Euria azidoa, nazkagarria. Bastante ondo bezala noa, lagunok. Ala jute naiz gero harrapatzen hauen arte. Beti horrein izatea. Bueno. Oaingoz, jato hor, Jo beti dago puntun bat, non... Ez deten huekoik topatzen, Baina aurren badeu zoze. Epa. Nola da arnaza ezartzeko? Hau arnaza ezartzeko da, Zatu lertu, zein duen. Irukia zertako da. Jasauz. Zenon borobila zala arnazik ezartzeko. Ez. Kontuz, aurren zoze aukeu, borren pixka gora xegotio jungo gara. Gora gotek ilatzen dugu. Bueno. Sei hortik, Sam? Gozo. Kontuz zilikurdik ajun gabe. Bai... Hierroi nahi zat. A ber, ondo eta orduan misionek, lagunok. Nik uste bastante txuku nahi nahizela. Mene badau zoze. Kaben sos. Bazterretik igual. Baikugan Hunter! Api! Kaixo, Kugan, zemuz ga. Bitu. Arra kontezarra hor dago. Arra nola atertza den hemendik, Hor goraka ez dut ikusten bideik. Beka aldetik akaso? Bazan zehoz hemen, Dios. Hor da zai, Hor da zai. Txerri muturroi. Zelan zabize? Ondo gabiz, baikugan. Ondo, zure bai. Oantxe aidea arazo ketortzen, Oain arte ibiligea oso ondo. Eta guain, ia nola eskibatzen duen jende hau. Arazoak, arazoak lagunok.
Tentsio momentu iritsi zea. Kugan Hunter, ez dakit nola deitu behizuten, bai Kugan Hunter. Zene zure izena pixka luzea eta nik Kugan deitu izut, Hunter, nola gustatzen izu deitza? Epa. Uf. Kugan ondo, bai. EV zonan ez da, bai, alaxe gabiltza, Kugan. Eta tentsio momentuk. Ia EV hauek nola eskibatzen egiten, hori da erronka. Eta goingoz, txukuntxan bezala, Zeltasunak hor goran dauzkeu, hor zai dago, arkonte bat. Bueno, nik arkonte ditzeiat, zuen behimenakin. Izan, nik iten un irratsaio bat lehen konspirazio ingurukoa Morgan hilarra mendikin. Eta Morganeko batzuan arkonte gizoneko gauzatzuk aipatzen zituen, molako espektro batzuk, eta nik pixkat hau ire izan hori jarri dut. Beste munduko izake batzuk, bisita doilorrak iteituenak, bueno. Kontuz, Sam, kontuz. Kontuz oso kontuz. Hori gorra izan da, A ber, nik uste hortik pasaik eula arnaza hartu gabe. Baina hori nola zan? Nola zan arnaza? Kuganek jakingo bakaso. Nola arnaza ezartzeko? Joseus? R... ze jartze gor? Ostia, Kugan ez dela irakurtzen. L bat? L bat edo R bat? Ah, R bat, eskargasko. R bat da, bai. Orduan, ingoetena, arnazik hartu gabe, jatak horreka pasako nahi zortik, bale? Hau zaudete? Venga, guazen! Harra baten gaitu azkenan, Ikusten nahi naiz. Ojo, Ikusten lezu hori. Era gustan lemanetela, Eskarrik asko, Kugan, Piston aholkularia zea. Eta dana ondo atatzen nahi da gaur, Sinistu ezin da nago, ze karga hori ere hartu ingoet, ezke emozien dut nago. Hostia, que me han pillado. ¡Ah! Joder. Ja ospatzen egin jane, lagunok. Beti badauztuze. Alde hortik, Dios! Joder. Kusidadea. Ya está, venga. Prestige gana. Ze gaizki. Tamalgarria benetan. Txipiroia, dana. Beti dauzo zela, uno. Ai, zerbait pasatzea beti. Pilote zatarra, bai. Ez que mate zintzea pasau mitula, Bapaten azaldu ya ustekaben, aurretik, pum, harrapau nago. Eta venga. Eta ez da gimuz behin lortukoetan olako zonalde bat pasatzea. Zipiroia ere saltzan. Pilote zatarra, ongi egiten den ateatzen. Venga, hori utzi paken, Txipi. Boah! Ikuste aldezu emisioa. Izorra udala. Basoia euskaraz, lagunok. Haze disgustoa. Boah!
Buah. Puf. Ez dakit. Jokoa bukatutzat eman. Osea, Death Stranding betirako utzi. Eta gehiago ez streameo. Hori da, aukera. Agur esan gamer komunidadei betirako. Eta beste gauza batzuta dedikau. Beste aukera bada. Death Stranding betirako utzi eta beste joko batzuk streameatzen hasi. Keystone paketean naizela onartu. Eta beste bideo bat hasi. Xumegoa. Edo, azken aukera da, berri saiatzea. Eta hoxe ingoet. De dio. Lagunok. Beste atxedin alditxo bat hartuko edo ba. Disgustu hau pasatzeko. 2 minutu. Hemen naiz. Aizkideok, kaixo berriz. Berri saiatu beharra daukeu. Bizitza hau ez da erreza, bakigu. Nere bainutxon ondorengo momentu hasiko gara berriz. Nahiko gartu gare, ez da zer pasau. Bueno, beste saiakera bat. Ez da barazorik. Guazen. Ezin dago esperantza galdu. Topera, aldo zuta, eskargasko, eta katu bat eguzkita kontia jokin. Hori da gehien eskertuetenak, kugan. Horrek ematen nahi esperantza. Guazen ba. Hau, ondo jarri. Botak jantzi. Ja, sekretuanak manejatzitut eta. Nola ez da pasauko. Hoi da, animo, alduzuta, altzuta, eskargasko. Eskargasko. Banoa. Hain kontan bai. Gaina ja bakin ondo den arkontek, Erraz pasauko naiz, arnasik ez hartu, xua behun, pixka atzelera hoi naiz, bukaeran, nire akatxarra izan da pixkat, Nik utzi hartzatxo ustez, gitarra klasera noa, geho ikusiko nola pastentzun. Ba, jargi, eskargasko, ondo pasa gitarra klasen, eta ia noiz bait pupu gitarrezketa harita izun, Nik hori ikusiko nuke, Justoa. Aio, ilargi. Aio, besarkadak danon partetik ilargi. Zuga bezailago izangoa, baina lortuko dugu eta gero ikustezunen izango jazure itomenak ere. Ondo basa. Guazen launok. Oen kontan bai, Gaina gero gordingoet. ¿Quieres cambiar? Quiero ir en la cápsula un par de kilómetros, ¿no? Hace txiste hain dion Zamek bere aurtsoari. Tazio zudupe, probatu makurtuta joaten EV-tatik gertu zauzenean. Ostra, eskarrik asko. Probatukoet eskarrik asko.
Hemen euria aztea, karga izorratzen hasikoa, lehen bezala. Eta, bueno, gero gordingo eta hor justu iritsi aurretik leku konfliktibo horta. Eta magurtuta probatzen saioko naiz. Kuganek aholkatu digun gizan. Jaja, hemen bai. Disfrútala. Partida gorde. Jak. Hori sarri gorita komunia igual, Tasio. Jak. Bueno. Amaitu da lasaitasuna lagunok. Paisaia ederroni agur esan. Eta infernuko arkonte beltzen aurreagoaz. Ia zen musatea zen kontua. Gogorroin eta katu ba eustita kontia jokin. Eskarrik asko kugan, bagoaz. Makurtu, arnasik ez hartu. Eta binga. Ja, aztu zei lehen uniko nahi zen. Egia esateko. Arnazarena erabili tramankulua laranja jartzen denean. Eskarrik asko. Eskarrik asko. Hoxe ingot. Makurtu. Arnazik ez hartu naranja jartzeanen. Alik eta arkonte gutxina daun bidetik juten zai hau. Honek ez dauke misterio gehiago. Lasai hartu, pazientzikin, korrika ikezin. Korrika azten izenen gertatzea arazokoeti. Tontoa naiz, garbi esateko. Suba eta uf eta aupa. Hola interpretatu zure mesua. Kugan. Bueno. Txaina, nahi ikusi nundi noan joan. Betxo zen noan joan mapan. Hortxe daukau. Hau pasatzea da. Erdikoa kolatu iata. Ja. Bai, pentsatu edo etzula momentukin asko peatzen, baina, bueno. Hemen bakoitzak bere espresio kiteitu. Guazen, launok. Konzentrazioa, Konzentrazioa. Xoa behungo ga. Lasai. Hor, amildegi latza dukeu. Amildegi nertzetik, pasatzen zaioko nahi. Lehen ustez beste kaldetik hartu etela gehiago bidea. Zer da hori? Hemen ez da, hola! Arriskuik! Baina, amildegi bai. Hori da hemen arazoa. Baina, bueno, aldan bitarten arriskoa da joan, Goga. Hemendik lasai bileik, mata unez? Hau da. Zona gorra hau da. Hau pasatakon. Sare kiraletik ateatakon. Etortzea arazok. Sam. Baki gori ondo asko, zupetanik. Kargada nahi zorratzen egin eurikin. Kontuz baina. Kontuz oso kontuz baina. Hemen ez den metro bat beste baino azkarrago emango, Mantxo, eta gozo jungo gagoain. Ez den nahi arazoik. Nire helburua txipiroirik ikusi gabe pasatzea bide hau.
No. No está horreza, Uf. Epa! Uf. Eskilaratxo bat, zeuze... Zaiatuko nahez eskilara jartzen? Ez que, baldauket eskilara ikuri da bestea, Gusta dezatzen. Keba. Ez dut prepatzen viajeketan nola gukoetua. Ba, hau pasatzeko muko iritzen zean. Lanak, Lagunok. Atzea vuelta berrado. Errezegia zen hori. Eta, bueno, misio pasatzea limada horrekin bokatuko gaurko emanaldia. Hoendik tardatuko dugulako diot, Epa. Ja. Kontuz, Sam. Ezinezkoa. Kontuz, Beste bideo bat egon gotea. Hango bidea paratu erren igual. Zer diozu, Mikel? Hemen dabil nire pixuki da bueltaka. Zaratak aitituta. Usmea zertorria, ia zertan egin itzan. Egia zen flipaten behar da, nire pixukideak. Ze tipo ken bizidean. Death Stranding zale batekin. Ego zeinak ezin du esan, Death Stranding zale batekin biziala, Hori ere baloratu berko, ezta? Hori ere baloratzen hasi berko, ezta? Zukuntzuleok. Bueno, ez dago beste bideik. Arkontezarran muturan aurretik pasagarra aukeu, eta bakigu ez dala kontu erraza. Zorte hon, Sam. Zorte hona opazioago elkarri, Sam. Kontuz, oso kontuz. Arkontiñoak hor daude. Bistan, ikusta dituzue. Arnazik hartu gure pasatzeko mon? Ah! Hor dare arkontiñoak deien olarro nuko bentiu. Bai, hortan saiatzen nahi naiz kugan, baina hostia itu ingo naiz, martxa hontan. Epa, behitu zen dona bilen. Hori lehen egin dut, John Lees! Enaiz dela enterau, hor zeinala.
zen momentu iritsi zean, zure, lagun. Bueno, Jon Lizek zer dio, hori dok jarduna bigarren kafean. Eskarrik asko, Jon Liz. Hori bile ginen egazkin taldekin. Laranja dagoenean ez hartu arnasa, momentu hortan esan dugu zeak. Guganek, eta ero Jon Lizek api, kaso iteigu, kaixo Jon Liz, kaixo. Besarka da bana, gure partetik, bakoitzan partetik bat, zanin nun. Bikainen dozu, eskarrik asko, Kuban Hunter, eta bihotzak, Jon Lizentzat. Kaixo. Kaixo, bueno. Hemen beste zona konfliktio bat zeon, ia nola pasatze daun, Aurrekon luzitu inaiz, esan berra dago. Baina justu hori izaten nintzen lehen, arrotu inaiz, karga hori hartu eta beste movida bat eukideu. Beraz, oain kontuz. Oain kontuz, pasio. Bakizue, besarkada gaztelania jatorri duen hitza dela. Horrek txiste itxura hartzen nahi naiz, Jon Lizek dio nahi. Kontuz. Kontuz. Zein da, jatorri hori, Jon Liz? Tentsio armailetan, launok. Hango kaldetik pasatzen saioko naiz. Erdi pasatzen naiz, Hori arrokari handia litzak ez da. Bueno, Jon Lizen esplikazioa, Adi lagunok, kristona atorrela emateu. Besarkadan jatorria beraz. Muxo emateak, uragalea eragiten zionez jendeari, besarkatzen hasi ziren. Eta hortik, beso arkada. Besarkada. Buah! Ikaragarria. Txiste bat zan, ezta? Gustatu ez dela kriston barreal garaik bota, baina berez bai, Atentzion naholako. Kristona, Jon Li. Gauza horiek ez dira ahanzturan eroiko, Eskerrik asko, eskaini diguzunagatik. Eta, bueno, pixka kojo nauta nago azkenengo zona hau pasatzeko, ikustezuen bezala. Hangoran dago, nazkarri hoi. Pasaula zai eta Adi larantza jartzea limada, bai. Berrez esatezuzu, Kugan. Baina beldur dauket. Beldur larria dauket. Nigana dator, zerri hoi. Homeaka eskutetza honaiz, Estás hecho, Bellazón. Zein aiz, Sam. Bere buru jai da, oza. Kontuz, lagunok. Hor dare. Garbinat pasau, ezen da ikorrik aiken. Bitu ze ondo.
Ole! Eta animo... Manuala lagunok... Kuganek asko laguntzeit, kontuateko zinaten. Tonto erakustaldi ematen iniz baina, Nien nahi zarrotuko ze arrotzen izenen orduan kagatzat beti. Zendealarrak jasotzeko eta ere denbora gauket. Dotore. Eskarrik asko, begilu. Manoa, ditu, San Adrianea. No quiero líos, Ona zea Baikugan Hunter. Nire asko ikasten hain naiz. Handagire apuntek hartzen, bere partidarako. Bai, Kugan demostratzen nahi da kiston jokalaria dela, eta kiston adolkularia. Kontuz baina, oain kontuz, lagunok? Oh, hor beste bat. Uf. A ver, kontuz, lasai, venga. Bagoaz, lasai. Oh. Uf. Dana iskin egiten nahi naiz, En silencio, Sam. Sam, lasai, Korrikaldi hori ez edazko guztau. Aurren dozkego baina. Hor dare, Hor dare naskarrik. Arnasik hartu be. Zokotik. Etzak arnasik hartu, Sam. Oain bai. Gaizki pasau de torre. Hace esto es una pasada de tenor. Sí, te percibo. Aurren beste badaukagu. Hor dare, bitxerritxoak. Eta bazen egiten izkin egite ingelesetia torrela. Beste bat dator, Beste bat dator John Leezena. Presta zaitezte lagunok. John Leez. Izkin egitea beraz ingelesetik aldator. Azaldu iguzu hori. Akojo nauta nago, Ondarten berrizuet. Con calma. Bai, lasai. Hori da zen. Ondo egea. Nondi dator arriskua hauen? Ezkerretik? Eskubitik, Los hay peores. Egi da. Batzuen ez eta rapatzen nondi dan. Lagunok. Nik hau da ikustet, Zena jarrotu, baina... Sekulako erakostali egiten nahi duten izan, Nahiko jatorkiro pasatzen nahi duten izan, Bueno, John Leezena ezingo dugu urrutzi. Izan ere, beraz, izkin egitea ingelesitea torrela. Izan ere,
herriak egiten zituen eskaerei kasu eginez eta aurrera irteten onena errege izaten zen. Eta jokamolde horri is king esaten hasi ziren. Noliz beste baizulan bat, behon dizula. Is king. Herrian eskaerei uko egin. Behon dizula, Jon Liz. Behon dizula, Claro, horiek txaten galtzen nahi dira, nunbaiten apuntatu berko genituzke. Marko baten jarri eta hola. Ikuste aldezue hau, lagunok. Ikuste aldezue zein deten. Lehenengo aldiz, Arkontek txipirorik ikusi da pasau ditut. Kristona izan da lagunok. Eskarrik asko. Partida gorde berdet, ja. Baina ja, Ikaragarria, baikoan Hunter. Katua antia jokin. Eskarrik asko, Eskarrik asko, Kuganen laguntza ikaragarri izan da. Teknikoki. Eta animo aldetik beste danonare bai. Handagi behondei guzula. Txalotzekoa, Jon Liz. Eskarrik asko. Balentria, lagunok, balentria. Eta pixkat arrotzen nahi naiz momentu enten. El puto amo sentitzen naiz. Eta, haze paisaje hauken horren. Eta, ja pixkat arrotu eta kristona bat horrizuetain. Pentsau dut. Gutxorara azken bizpairu ordu gehatza izketenen Zumarrako zinen Zelaiarizti aretoan bertan presentzialki egitea streaminga zuek berta etorriko zeatelakon haze momentua goza ezagun beste talde bada hau Silent Poets Silent Poetsen debuta Death Strandingen entzun dezagun lagunok atzen paisaje bikain hori deula ikaragarria. Haize plazerra. San Porter. Ze joku hona dan baikugan Hunter. Zanadorianetik oinatira, egarra. Bitu realizazioa. Sam Porter bere misioa burutzear. Momentu ikaragarria. Arkonte zarrakatzen. Kontuature ez diain pasein izela. Maixo lana, Sam. Ikaragarria. Onartu horrauket beste taldea gehiago guztia zaitela, hau baino. Ja, bueno, haure arkeo. Gozamena, armailetan. Gure helburua begien aurrean dugu. Inolako trabarik gabe. La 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 la. La la la.
Ze bateria hots eskasa, ez? Eta falsete, bateria hori. Behitu ze ondo joan zan. Ah. Buf. Egarra. Bejon digula, Sam. Gola ospatzen, Sam. Gola ospatzen. Jolasteko gogoak sartu jataz. Kugan jolaz ezazu berriz. Hau gozatzeko da. Piztona da, Piztona da, Pasote. Egan iteko gogoak sartu jataz nahi. Erra. Iristear Port Knot Cityra. San Porterreta ere motxilardoa. Guazen portua ikustea. Partida epikoa gaurkoa, 6. Death Stranding saioa oain arteko onena izan da inolako zalantzari gabe, lagunok. Bainatu ingea nahita, ez zilipurdika eroita. Lehenengo aldiz, txipirorik ikusi gabe pasau arkonte batzun ondotik. Hau sekulakoa zen. Hau ospatzekoa. Gaur juerga inbar deu. Hor barrun, Port Knot Cityn, ez dakitze ongoan, baina juerga inbar deu, Sam. Traste kutsiko diteu, afaldu ingo deu. Eta gero parranda. Uf, hace plazera, misio burutzak. Mateiana. Descontaminando traje. Todo bien. Hola, Sam Porter Richards.
Ze ondo. Ekarri berreko ekarri deu. Hala da. Hau da gure paraderoa lagun. Rekord guztiak hausten, San Porter. Aitio... Luza izan da bidea hau, Esango nuke 2 ordutik gorako misio izan dela. Bukaera zaila zan. Eta kantu berri bat entzun dugu. Talde berri batena. Oinartu denak lowroarrenak zian. Eta bain talde berri hori azaldua. Nahi hau nun lowroar egia esan, Nire iritzia mamalin badiket. Death Stranding jokuan antolatzaileok. Nik nahiago eta lowroarrekin jarraitu. Banajoiak. Ospatu Portuko rampin. Eskarri asko, behi luze. Ospatuko dugu. Ondo pasa. Zure bizitzan, zure inkizunetan, zure plazerretan. Eta guk ospatuko dugu. Misio honen burutzea Portuko rampin. Así que has venido a introducirnos en una nueva era, Kidal. Sí. ¿Todo bien? Claro, adelante. Llevo esperándolo una eternidad. Earra. Zen eraso bat jaso genula. Besteria be, konexioa da. Zare kiralaren konexioa. Edo sorpresa bat izango dugu. Osondo. Estatu batu eta Alala. Ez dakit, ¿De dónde lo has sacado? El pequeñín. Es como el mío. ¿De dónde lo has sacado? Sí, no sabría decirte. ¿Quieres saber lo del tipo bajito que vino con la cápsula? ¿Y quién te ha dado la cápsula? Igor, de eliminación. Mi hermanito. Enteitzaldek. Entonces te ha dado uno de estos sin más. ¿Por qué? Estuve con él, al final. Estábamos moviendo un cadáver y se armó la gorda. EV por todas partes. Y uno lo enganchó. Me dijo que lo cogiera y huyera. Ah, ¿sí? ¿Y cuál es tu historia? ¿Consigues superar una catástrofe así y sigues haciendo el mismo trabajo? Langile fina naiz. Vale. Aizu. Ha sido un largo camino, supongo. Cuida bien de ese pequeñín. Pertenece Saiatuko a la gara. expedición. A ti. Muy bien. Deberías llevarte esto también. No sé de nadie a quien le venga mejor. Oparitxo bat. Zer da? Bano ni ere lagunok, besarka bana dio handagik. Handagi besarka handi bat zuretzako.
beso arkada handi bat. Handaki. Ondo izan. Vale. ¿Por qué? Hemen. Lo has logrado. Arreba, lehendakaria. Vuelve a la red. Esta comunidad es parte de la UCA. Sus datos, nuestro saber compartido. Con el tiempo y con varias impresoras quirales podrán construir barcos. Y algún día las aguas volverán a ser nuestras. Y todo eso gracias a ti. Arantza Tapia. Ala, Jon Liz. No siempre es bueno. Las ciudades Eraikitzea gustatzen zaio. son un objetivo terrorista. Pero tenemos que aceptar los peligros y seguir adelante. El resto de Estados Unidos te espera, Sam. Estoy deseando que des el primer paso y los conectes a la red Kiral. Sé que puedes llegar allí. Vuelve a unirnos. Gracias. Gauza bada arrebai laguntzea eta... Entonces, ¿pretendes cruzar el lago hacia oeste? Sí. ¿Hay algún barco? No, desde hace años. Los terroristas se llevaron todo lo que flotaba. Solo está la embarcación de un mensajero privado. ¿Mensajero privado? A ver, ¿Raya y Express? Ese he hablado con su representante. Cargarán algunos de los suministros que nos has traído en su bote. Seguro que en Lake North se pondrán como locos cuando vean que alguien llega al puerto. No suele pasar. Ve al puerto cuando estés listo. Está fuera del centro de distribución. Buah, oso interesante jartzen nahi da, No te preocupes, en Port North nunca llueve. Puedes descansar en tu sala antes de partir. Uf, oso gusto, no? Ematen unez, laku bat zeharkatuko dugu. Eta zonalde berri bat iritsiko gea. Eta sorpresaz betetangoa, seguru. Oso gusto, no? Gure arreba, Arantza Tapia. Gauza bada, arrebai lagundu nahi izatea, Sam. Eta beste da, bere proiektu zalantzagarri hortan, zalantzagarri hori aurre eramaten laguntzea. Ze bakigu ze mundu montatu nahi duen eskuindar hauek, Sam. Eta guz galakok, monarkista gea. Bueno, lokuluska indau eta deskantzatu ondoren gauzak bestera batea ikustea. Fin de donación de sangre. Gracias por tu generosidad. Odolare ate dugu, hostia, hemen dan aprobetxatzeu, Nola hitzani? Anarko jeltzalea. Bai. Piskatorito kauzaio, San Porterri, anarko jeltzale izatea. Beak ez du nahi, baina azken finen, kolaboratu inberda familiekin, eta oso izena proposa samentzat. Kontuz. Te he traído un astronauta. La humanidad es imparable. Viaja al espacio. Saldrás enseguida. Y en cuanto todo esto acabe, te voy a llevar a donde quieras. Haurtxoan oroitzapenak, ez? Gero esango dago, eske gaztean nintzen, dirua behar nuen... Aitzaki ugari izan. Bueno, hemen inberreko ginda, zintzo eta jator, bagoaz portura. Que tengas buen viaje. Bakigu viaje honek sorpresa ekarri daizkela, eta nik ino joan horretik gorde ingot partida. No, gorde eta estreminei agurre esan laizkar, Bi ordura goaz eta hori da muga. Hori da nire buru jartze duten muga. Igual geixo segiko eta. Duket ikusteko ze pasatzen. Arazotxoak? Ese gaituk. ¡Ze Cristo!
Ametsua da, zaitu ametsua dala. Buah, zen hau baikuan Hunter ikusi negoen. Hostia, esto va a pasar cuando, Nika. Me llamo Higgs, como la partícula divina que impregna toda la existencia. Hola, Rua. Ah, así que fuiste tú quien lo arrastró a esto. Este debate gustatzen tipo horren jarrera, Todavía dando guerra. ¿Qué pasa? ¿Bridget Strand ha muerto? La última presidenta de Estados Unidos, muerta e incinerada. Y han elegido a la hija para que ocupe el puesto de la madre. No funcionará. No está hecha para la política. No te preocupes, la encontraré. Lo mantendré a salvo. ¿Sabes? Al final he terminado entendiendo la verdad del Death Stranding. Hay muchas cosas que la gente desconoce. La chica, por ejemplo, no es como nosotros. Los Dooms no son lo suyo. A ella le va más la destrucción a escala mundial. Una entidad de extinción. Cuesta conectar con la gente cuando no les puedes dar la mano. Por suerte tengo una buena conexión con el otro lado. Tú ya no eres el puente, yo estoy vinculado a todo, a este mundo, al otro, y a nuestro dulce ángel de la muerte. Tipo gorra dao, Chipiroi. Tú estás en el menú. Solo hace falta un pequeño vacío para hacernos pedazos a todos. ¿Qué te parece? ¿No estás cansado de luchar? ¿No es lo que has estado esperando todo este tiempo? El fin. Kondizio hauetan azaltzen ez berez jokatzea. Un solo vacío destrozaría por completo Port Nodo City. Con que un solo EV se topara con un civil sería suficiente. No podemos permitirlo. Ocúpate de ese EV de inmediato. Baina zer da hau, jaun Andreok? Zein behar dut? Uf. Oso gorra, lagunok? Oso gorra, Egia esan, Kriston izan da cinematika, flipante izan da.
Usta no, baina, jokun oso sartuta no, eta... Hortik ezin da pasa. Kauen zotz, ordu ze, aurretik o atzetik? Matarile eman olagarroari. Zer diozu? Kugan. Nola? Olagarra jaurra inmerdio beraz? Benetan nahi altza? Ba... Zeuko naiz? Granada ematikoak erabili behar dozuz. Ba, venga. Topera. Eskarrik asko. Bakit uste botoi dan hori botatzeko? L batekin apuntau, R batekin bota, o ez? Zein harta buru hori? Hartzak! Venga! Segi! Hori lagun ez lan ustia, no? Markao, lagun. Hemen txipi! Txipiroi! Venga! Venga, txipiroi! Ez dakit txipiro ya akabo duten. Ah, horre, hor! Ah! Ah! Zer irutzen hori, txipiro itxo? Goxo batza? Gustat lantzen zu, txipi? Beste bat nahi? Ah! Taka! Hor bat zu, gozo oso jateko. Beste bat? Venga! Akabo, bueno, azkenen, Justo nahi nahi. Txipiru egorra dela hau. Eta la egozein txipiroi. Zer ditu hori, txipiroi? Perdido mucha sangre. Tienes alergia. Jai zeus. Hazte una transfusión Hace película. de sangre o descansa antes de que caigas. Bai, hace momentua proposatzea azun deskantzatzeko. Se acabó. Eriotxa eman dizu. Game over. Lagunok, borrokako gorra zan partida amaiera hontan aurreiteko.
eta hurrengo saion saiatuko gara txipiro izar horri aurreitan. Eskerrik asko horreontzaten danoi, eta adiskideok, beste bat arte, besarkada bana ondo izan, amaitu da gaurkoa.